hartuko dutenak, EH Bildutik, Iraitz Otaino. Bai, bueno, Javier, eskerrik asko hitze emateatik. Bueno, lehenik eta behin, bai, jake Azkarreteko plantan inguru nitzen berdeun, da Zaborran inguru nitzen berdeun, Joakin da Alberto goguni ukitzin nahiko nukela, 112 egun Zaborran azpixen lurperaute daudelako, da egokixe zelako gaur hori hemen akorraraztia. Bueno, EH Bildutik hainbat aldiz azaldu deu, planta hauek arazo batzuk ekartze izkigula guri. Arazo egun hartin, bueno, bat da valorizazioa eta berziklapena ez dela berdine. Egun askotan esan da, berziklatze planta bat izango litzekela, baina valorizazio planta bat da. Valorizatzeko aukeran hartin, valorizazion energetika dago. Igual batzui, sona bengo izute, zubieta, erra ustie da hori, eta hori ez da berziklatzia. Zaratie, planta honek matxakadora batzu dauzke, kamioiek etortzeie, eta honek kutsadura akustiko ekarriko luke planta hauen ingurunuta. Lixide hauekin askoekin histori nahiko beltz bat dauke deu, ondikene jarraitze deuna ordaintzen urtero asko jarra gure poltsikotatik, 1.000 euro ordaintzen jau ise urtero, eta planta hontane lixide hauek gertatzeko arriskue dago. Aire librin aizie. Planta hau aire librin aurre ikustea, eta haize horrek Zaborrak alde batetik bestea mugitzeko aukeri ekarriko luke, inguruko lurre kutsaiez, eta aire librin otin beste ondorixotako bat, euri urek sortuko lituzken lixide hauek. Eta gaizkitarat hau ezkeo, ingurumen naturala isuriko litzizkenak. Beste bat, Azkaraten dago planteaute bi planta hauetako bat, eta aurre ikustea 200.000 tona gestionatzie kapazidade maksimo bezala. 200.000 tona hosek, 20 tonako kamioetan banaute, da hori kamioi oso handixek izango litizkenak, eta tope haino beteta, 10.000 kamioi emango etorriko zien asko itire, Zaborra ekartzea. Horri, gehiago berko litzozke, jungo ziren kamioiek, suposatzena, atabe berdala. Azkarate bezalako gune baten, iritzetako olako kamioi kantidade batek, beste arrisku estra bat ekarriko lukela kamino hortan. Beste arazo bat, hau Azkarretekun da, zehazki, bigarrengo fase bat, ez da asko itzetzen proiektun, eta bigarrengo fase hortan ikustea betelan batzukin berdela. Eta betelan hortan ikuste duguk, arriskue. Ze arrisku? Zabortegi bilakatzeko arrisku ikuste dugu hor. Azkenin oso erresa da, bertan biltegiraute daude Zaborrak hortxen terrau, eta listo. Eta esango zute, ez mesfidantza duke EH Bilduko enpresa batekiko ez, mesfidantza hori bat ez nundi sortzea, lizentzi gabeko lanak indila. Eta, onja bizket azaldute ze arazo ikustezko planta honi, EAen olako plantan beharrik alda hon bizket aztertzea jungea. Eta hor ze ikuste, Eusko Jaurlaritza. Eta Eusko Jaurlaritza ze zateigu honen aurrin, dauke dugu ingurumen lurralde plangintza eta etxe bizitzako sailburuaren 2008ko martxoaren 4ko agindua. Hau da, Arriolan agindue, Zaldibarku gerta ondoren sinauzuna. Eta agindu hortan, 9. puntun, EEH plantan ingurun hau esateigu. Eraikuntzako eta eraizpeneko ondakinak EEH gaur egun tratamendu instalazio finkoetan nahikoa gaitasun dago Euskal Autonomia Erkidegoan sortzen diren EEH guztiak valorizatzeko. Orduan, Arriola hitzetan, Arriola sailburun hitzetan, behar sinauteko agindun hitzetan, olako plantan berrik ez dago. Eta askoekin berrezkoa da, lehen Javierrek aipau dugu, obra kopuru batzuk lapatxe emateko aukeri dagoela, beste batzuk ezet, zein deu, historikoa behitu. 2008ko behitzie etzan oso egokitxe, ondik urti ez da maitu, koronavirusen eraginez lan asko eten da seguramente beste batzuk bertan bera gelduko aie, eta orduan, 2019ko espedienti behitzen hasi gira. 2019 160 obra eskaera egon zin asko etxixen. Eta esan zute, asko ez? Aztertute 3 obra tipo dauzke dugu, asko etxiko udaletxin, jakinara zitekuk, komunikazion previa bezala ezautzeienak, obra txikisek eta ondisek.
Hor ikusten zute bizket desglosaute, hilez hile, bakoitzet izema dauden, gero pasako justego aurkezpena, datu hauek ikuitzeko danok, eta danea zema dauden. Bueno, eta datu hau ez esate be? Askoitin 2019 intzin obra eskaran 180 jakinaraziteguk eta txikixezila, 154. Eta beste 16, 110 obra handixezila. Eta orduan Jaierrek oso ondo esan duen bezala, 180 irtenbide badauke dugu. Oso kilometro gutxita, Azpeitin, Lapatxen. Berta, gremixuk aukeri daukebe, BH lizentizek aurkeztu iez, zaborrosek emateko. Eta gero, 110 asko da, gutxi da, zema da, 110 hoxen espediente danak aztertu diteu, 16 espediente hoxek, eta baturi indeu, ez bakarrik EH ondakine, bezik eta ondakin dana batu diteu, BH gaurre ikuste juena proietutan, eta 617,9 tona dira. Hori, leheno indeun kamioen kalkulukin, 30 kamio izango litzezke. Ez dakinik, 30 kamioiratik, berrezku edan askoitin olako planta bat, 200.000 tona gestionatzeko. Nik uste 617tik 200.000, askoiti kanpo gelditzala hortik. Eta honen aurrin EH Bildutik ze proposamen itea hemen, zein da gure proposamena? Lehena, arau suizidadoren laugarren aldaketan EH plantak ez baimentzea. Hasieratik planta hauen kontra gertu ginen, hainbat arrazoiratik, gaur arrazoi geixo ekarri jau, datu objetibuk, udaletxin konprobola izkenak, espedientetan jasota dauna, eta datu objetibuk. Beste proposamena. Askoitiko hiri antolaketako plan orokorra egie. Askoitin egea 2006-2007 urteko arau batzukin funtzionatzen, eta ja nahiko zaharkitute geldi die. Eta ez da gu bakarrik ezateula zaharkitute dela. Arau behosek, arau suzidasun berrikuspena eskatze 5. artikulu jarrai dute. 5. artikulu hontan, esateigu, lur industriala enuneko 80 agortute baldimao, arau suzideasuk berrikusi berdila. Orduan, guretzako ezinbesteku da, askoitiko hiri antolaketako plan orokorra egitea, eta arau suzideasun berrikuspen oso bat egitea. Hau, noski, parte hartze prozesu baten bidez. Ze, hau, asko saxau da saltzen parte hartze prozesua bezala, baina hau da bilera bat, eta iritzi emango die, baina parte hartze prozesutik ez dauk ezarrez. Da, puntu bat, parte hartze prozesu bat egon bertzun, planta hosek iti pentsau zanin, orduan, herritarrak gaitu, herritarrakin itzein, herritarrakin empatizau, herritarrakin eon, eta benetako parte hartze bat hori da. Ez da parte hartze bat hau. Bilera baten juntau, ja erabakixe hartute daunin, eta zalaparta bat sortu dalako erabaki horrekin. Hau ez da parte hartze. Iritzi trukaketa, bilera, kolokio, nahi zuten bezala esan, baina parte hartze prozesu bat ez da. Eta gure partetik ez dauke dugu askoz gexo gitzeko, datu die, objetibu die, untxe pasako uste eta aurkezpena. Hartu bat eta pasau favorez, eta hortxe ausketxo zute datu bakoitze xeetzie, o gexo aztertzineiko bazenuten, irikite gaude, nahi zuten initzileko, galdetu eta erantzungo dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri iraitz.